Mundukidek 15 urte bete ditu, eta denbora guztienetan lortutako emaitzak azaleratzeko erakusketa ibiltaria antolatu da. Hau, kooperatibaz kooperatiba eta herriz herri joango da zabaltzen. Erakusketa 16 panelez dago osatua, eta bereziki Mundukideren azken urtetako jarduna eta lan filosofia eman nahi dira ezagutzera. Ezagutzera emateaz gain, erakundeak bazkide partikular gehiago erakartzeko helburua izango du. Proiektu berriak martxan jarri ahal izateko aukera eta beharra dago eta.